Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Kaixo guztioi eta ongi etorri berriz ere herriz herrira. Gaurkoan Leitzara etorri gara, Nafarroako ipar-mendebaldean kokaturiko udalerria. 3.000 biztanle inguru ditu eta gaurkoan horietako zenbaitekin hitz egingo dugu ea pandemiak herrian zenolako eragina izan duen ezagutzeko. Beraz, besterik gabe, has gaitezen Leitza ezagutzen. Opa, Pablo. Pablo, zu bezala. Nire beste Pablo, Sanoa Telebistakoa. Ongi etorri, Pablo, ze moduz? Oso ondo. Kontatu pixka bat, ea nora ekarri gaituzun, Pablo, non geratu garen zuekin. Bueno, Oki eta Ederren gaude. Hor, mira, ez da ikusten, baina hartzen dena badaki, hau dela Oki eta Ederra. Bai. Oki eta Ederra jende askoko oraindik ez dakit non gauden, Liburutegia eta aurreskolaren erdian. Sartzean ere esan dut, aurre eskola da edo esan dit Mikelek hemen zegoela, bai. Leitzako bena hemen da. Bai. Zenbat denbora daramazu hemen lan egiten ba? Nik aurten bete behar ditut 25 urte. 25 urte. Leitzakoa zara betian izan Ez. Betian nik ez, orain dela 25 urte egin nintzen Leitzarra. Nongoa zara ba? Bilbokoa. Bilbokoa, eta ja, bueno, erdi hemengoa, ez da, 25 urte... Bai, erdi hemengoa, beraz, beste 50 urtekin ja Leitzar osoa izango niz, Bai, hori da. Kalkul horren arabera. Ze sartuko gara barrura, Pablo? Guazen, erakutsiko izat. Venga, ba. Oki eta Ederra. Oki eta Ederra. Haukazu ez fabrika bia, ez da? Hau fabrika bada. Fabrika elegantea. Bueno, ba, Pablo, hemen Oki eta Ederrean lasai eserita gaudelari galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko. Oso ongi, eskerrik asko etortzeatik. Bai, zuei ongi etorria emateagatik, bai. Esan dizuan bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan, kasu honetan Leitzan zenolako eragina izan duen. Zure kasuan, Oki eta Ederraren perspektiba horretatik egingo izkizut galderak, baina horrekin hasi baino lehen, Pablo, nahi dut kontatzea, ea, Oki eta Ederra zer den, zer egiten duzuen? Oki eta Ederra taller okupazionala da, eta mota askotako lanak egite ditugu. Mota askotako jendea biltzen gara, bakoitzak hemen izaten du okupazio bat, lan bat, lan ezberdinak egiten ditugu eta lan ezberdinak egiten ditugu denboran zehar. Hau da, bakoitzak berea egiten du, baina hala ere aldatuz joaten da. Ointxe bertan ez dakit zerbait ikusiko den, baina oin ari gara loreak egiten, paperezko loreak. Lontxo estitxu eta mila ari dira. Bai, idoia ere bai. Idoia, ez dut ezagutu idoia. Bai, bara, hemen ez dago, baina bueno, gero azalduko da, segura. Bai. 10-11 lagun egoten gara normalean, eta ben ikusten duzuena da parte txiki bat. Bai. Esan duzu ze eragina, pandemia gora bera, nahi gozu ja hasten gara kontu horrekin. Txandaka juntatzen gara. Leheno denak egoten ginen, oain bakarrik erdia egun baten, da beste erdia beste egun baten. Ez egun berean bereizketa, egun berean ez gara juntatzen, eguneko bereizketak, bale? Espazioan alzongatik, gehien bat. Imaginatu hemen 11 lagun juntatu behar baldin bagara. Espazioaz ginuk errespetatuko. Dena den, bueno, eguraldi honakin ateratzen gara kanpora eta orduan hor WhatsAppa erabiltzen dugu. Normalen juntatu egiten gara kanpoan. Ateratzen garenean, hau da, talde bat etortzen den egun hortan ateratzen gara, bidaltzen diegu mezua eta dena juntatzen gara, terrazan baten o taberna bateko kanpokaldean. Momentuz horrela gaude. Zer da zehazki egiten duzun? Orain esan diazu, loretxo egiten ari zaretela, mota ezberdinetako lanak egiten dituzu, Pablo, esan diazu, azaldu pixka batea. Bat da, akaso azken bolada honetan garrantzi handiena duna, da eguzki loreak. Eguzki lorea? Horratzek aldean, oin kamaratatik igual ez da ikusiko, baina gero nahi baduzue erakutsiko ditugu, paperezko eguzki loreak. Hemen ikusi dugun bezala, trokelatzen da ibiltzen gara, fabrikatik ematen diguten papera, normalean erabiltzen ez den papera, botatzen dena,
guk aprobetxatu egiten dugu eta paper hau... Birziklatzen duzu bide batez gainera, ezta? Baita beste erabilera bat ematen dugu. Oin ez ditxo hemen da nire ondoan, bera ari da txarteltxoak eta trokelatzen. Eta horrekin, Pablo, zer egiten duzue? Fabrikatzen duzuen, ekoizten duzuen guztionekin zer egiten duzue? Saldu dudik gabe. Saldu egiten dugu eta horrekin finanziatzen ditugu, erabiltzen ditugun makinak, erabiltzen dugun materiala, hartzen ditugun gosaria. Gosaria? Claro, bengo gastuak, eguneroko gastuak, hortik nolabaite finanziatzen. Gosaria handia hartzen duzu edo ze, Pablo? Ez, baina batera kontuka, 11 lagun eguneroko saldu. Bai. Bada kostu bat, hori kubritzen dugu guk saltzen dugun diruarekin. Osea, saltzen dugunetik ateatzen dugun diruarekin. Bai. Eta, karo, gehiago izan ezkero beti inbertsioak egiten ditugu. Eta noiztik daramazu hemen okile eta hierrean, Pablo? Abira, aurten egin behar ditut 25 urte. Ostra, 25 urte. Seitun pasada, Bai, azkar pasa zaizu. Atzo goizen hasi ginela, ematen du. Bai. Bai, eta urte guztietan, pues, bueno, lan mota ezberdinak egin ditu. Bai, bilakaera izan duzuela, suposatzu. Bilakaera oso interesantea, zeren gau, gure helburua zen lankide ezberdinei okupazio bat ematea, nola esan nuke, produkzio moduko baten sartzea, baina baldintza asko bete behar ziren. Bata zen, aberasgarria, bakoitzarentzat lan moduko bat sortzea, baina aberasgarria dena, ez makina baten aurrean egotea egun osoan, hori batetik, eta bestetik erabiltzen zen dirua, hau da, inbertitzen zen dirue, nolabait guk geuk sortua izatea. Egia da, udaletxeko tailerra dela, ni udaletxeko langilea naiz, baino arlo ekonomikoa hortaz guk geho arduratzen gara. Gure gosaria, gure pinturak, gure makinak, gure trokelak, denak guk patzen ditugu. Osea, guk sortzen dugu lanatik, ateatzen da dirue hori denak kubritzeko. Eta ez ezagut, astelenetik ostiralera, goizetan, arratsaldetan ere, edo nola funtzionatzen du? Astelenetik ostiralera, goiztatxaldez, aritu gara, 22 urtez. Oain lankide gehiago daude, eta orduan nik erreserbatzen ditut 2 ordu aparteko lanetarako. Orduan, haiek egoten dira, 9-tatik ordu bikarte, eta piztinarik ez dugu, baina normalen piztinari joaten ganen, asteazkenetan piztinari joaten ga, orduan egun hori luzeagoa izaten. 9-tan hasi, ordu bikarte lanen egoten gara. Eta, bueno, aipatu duzu, Pablo, hori, orain egunetik egunera banatzen duzuela, egiten duzuela banaketa hori, batzuk egun batean, besteak beste egun batean. Horretaz aparte pandemiak zuen lan dinamikan funtzionatzeko moduan eta beste aldaketarik eragin aldu? Bai, dudik gabe. Lankide bat gaixotu zen, eta hil egin zen. Abuztu garaian, oporretan gion dela, gaixotu zen, eta, bueno, azkenen ezin izan dugu kontaktu. Eta gero bestetik, dudik gabe, hasi garenean, bitxandatan hasteak, sekulako, nola esango nuke, kanpotik ikusita, ematen du ja funtzionamendu normalean gaudela. Ez da bat ere. Erdin egotea, bado, nola esango nuke, eskaintzen den zerbitzuaren galera handi bat. Hemen okupazioa da helburu bat, baina beste helburua da erlazioa. Langileen arteko, ez da? Langileen arteko erlazioa. Etxe baten bakarrik egotekin, erlazio hori galdu egiten da, ez? Hasi ginenen, ez ditxuk berak esaten zin, bai, ze gustora hasi gala. Baina non dago hau, non dago bestea? Ez gadenak ikusten. Horrek asko aberazten du, persona bat, erlazio hori. Eta zentzu hortan, hasi gara, erdizka, baina zentzu hortan erdira goainik ez gara llegatu. Eta nolako izan da, pandemian zehar, eragin horren bilakara, suposatzen dut konfinamendu totalean itxita egongo zinetela, ez da? Baina, bakizue, herri txikietako giroan, nolaiteko atera bideak izan ditugula, herri txikiagoak izatekin. Gehienek izan du etxetik pixkoa ateratzeko, etxe inguruan mugitzeko aukera. Ez da hiri handi baten gertatzen den bezala, akaso batzuk etxetik ez diela atera, Izan du akaso bat o beste erabat etxen egon du dienak, kasu larriak die. Ni bueno, pixkoa berriz hasita, nahiz eta denak elkarrekin ez egon, nola egiten minimoak ja kubritzen ari gara. Bueno, gutxienez ez guztiekin, baino... Gehienak nahiko txukun, gehienak nahiko ongi atera dira,
mugitu dira. Bai. Eta, bueno, pena hori, pues, lagunak ikusteko aukerarik ez dugula izan. No, espero ez da gutxinaka aukera egitea, ez da? Eta Nik uste dut irailerako ja normal azteko moduan izanen gala. Bai. Eta esaten zenean, Pablo, azkenean ez dela bakarrik hemengo langileentzat lana, baizik eta batez ere interakzio hori, ezta? Okile tailerreko langileentzat zer suposatzen du? Okile tailerrean aritzeko aukera hori izatea eta hemen aritzeak? Bueno, behiratu zure burua. Lanen, egoten zara, lanen. Lankideak badituzu, gauz ezberdinak egite dituzu egunero. Nola egite baduzu, arrazoi potente bat egunero esnatzeko. Bai. Ez? Proiektu berriak, lankide berriak, hoize bera da hemen eskaintzen duguna, edo bueno, saiatzen garena nola baite lantzen. Ez du oso urrutira joan behar hori ongi ulertzeko. Bai. Eta zera, bueno, esaten zenidan, sekretutxo egin aritzen zaretela hor, ez da? Azkenean, ekoizpen planta bat entzeko dela. Bai, esaten zenidan, bueno, orain gauza batekin aritzen zaretela, baina gauza ezberdinak eta egiten dituzuela. Honetaz aparte, zer egin duzu aurretik, eta ez dakit kontatu alduzen hemendik aurrera egingo duzuen gauza. Labur bilduz, bueno, zuk esan, geldi, Pablo, porque badot joera, erabat. Ez, zuk kontatu, bai. Hasi ginenen oain dela 25 urte horrelako tailerrak existitzen ziren, bai. Eta egiten ziren eskulan simpleak. Gehienetan, alfombrak edo puntuan, nola esango nuke, lanakin edo artillekin egiten ziren eskulan batzuk, makrame tipokoak eta. Interesantea zen, garai hartan, baina etzen oso produzio, nola esango nuke, epe luzera mantendu ziteken produzio bat. Batetik erabiltzen dien materialak garestia dira, eta bestetik saltzeko prezioa jarri behar duzunen, ez duzu berreskuratzen aldez aurretik sartu duzun diruen. Orduan, karo, 25 urte horietan esperimentu ezberdinak egin ditugu. Eta azkenen bukatu dugu hontan. Loreak egiten ditugu. Erabiltzen dugu musutruk ematen diguten papera, paper zaharra, alde hortatik ez du gasturik, eta bestetik egiten ditugun loreak denak diferente ateatzen zaizkigu. Ez dakigu berdinak egiten. Eta, bueno, kasu hontan hobe da. Sobreak egiten ere aritu ginen, temporada batean, baina, karo, imaginatu sobre guztiak, 200 sobre eskatu eta 200 sobre diferentek egin. Horrela egin izan dut. Hori da grazia, ez da, ere, ez da, berdina... Ez loretarako, ez. Loretarako, bai. Igual, etortzen ziren eskontza bat egin behar ziela, eta 200 gonbidapen. Dena berdinak izan behar ziela. Dena diferentek atatzen ziren. Eta bera, eskontzetatik lortu ginen diruarekin, hasi ginen erosten trokeladorak. Eta trokeladora guretzako izan du da aurrera pauso bat ikaragarria. Hemen atzean ikuste duzu bat, hau izan dutzen Estatu Batuetatik ekarria, 1.200 eurotan, eurotan, pesetatan erosi ginen. Eta gara horrek emate izo aukera, gauz gutxi gora bera berdinak egiteko. Gero loreak izaten ditu pauso gehiago eta egia da, pauso guztiak ez ditula modu berean egiten, eta horregatik ateatzen dira dena diferente eta denak oso politia. Eta, Pablo, zuekin kontaktuan jartzeko edo jakiteko ea non dauden eskuragarri lore hoik, ikusle jakin dezaten, nola egin daiteke? Garai baten telefono mandar izaten zen, baina gaur egun Googleri galdetu. Okile tailerra leitza bilatuko baituzue, leku baten obesten. Gero hemen zonaldean baitugu denda batzutan, gure loreak salgai, Lizondon badugu, Nafar Presen da Fantxiken. Eta gero leitzan ere bai saltze ditugu. Eta eskaera handia daukazu, Pablo, edo? Bai, handiegia. Handiegia? Bai, eskatzen digutena ez dugu fabrikatzen. Fabrikatzen dugu pusko bat. Gehiago egingo bagenu, gehiago salduko gainuke. Baina, bueno, horreka hortan mantendu behar. Ondo zabiltzate, ez da? Bai, esan edut gaur ez gara atera, zuek etorri zaretelako, baina biharko guraldia hona da, aterako gara seguronik. Imaginatu, eskaria handi hori erantzuteko alegin guztiak egite ditugula, ez ginateke ateako. Orduan, zaila da, olako tailer baten, oreka hori mantendu beharra da. Ezin dugu oso erritmo gogorrean nola lan egin. Momentuz, egiten dugunekin ateratzen dugu nahikoa. Nahikoa da hori da. Bai, gure gaztuk estaltzeko, eta nik uste hor gelditu behar gala. Hori, ikusleek jakin dezaten, Pablo esan duzun bezala, okile tailerra Googleen sartu eta zuekin kontaktuan... Biatuko zu Instagramen
web horria bere badugu, neko zakarra, baina bueno, hortik informazioa atera daiteke, telefonoak, elbideak eta dena. Hori da. Pablo, mila esker okinetan gonbidatzeagatik, zuen denboraren ataltxo bat eskaintzeagatik eta gurekin hitz egiteagatik. Plazer bat izan da, zu eta hemengo langile guztiak ezagutzea, Pablo. Nahi duzenean, bueltatu. Perfecto. Ondo izan, Pablo, zaindu. Eskerrik asko. Iepa, kaixo. Garbine altzara zu? Bai, ni naiz bai. Kaixo, Pablo Guillen, Saloa Telebistakoa. Kaixo, Garbine. ongitazu. Bai, oso ondo. Kontatu pixka batea nora ekarri gaituzun, ezta? Bueno, hau burdindegi da, gure burdindegi da. Hernandorena burdindegi da, Hoi da, bai. Ikizun eraitunak duela 77 urte. Bai, hoi da, 3. belaunaldie. Bai, neraitek. Zaude hemen kudeatzen guztia. Hoi da, bai. Beraz, Leitzakoa zara betian, Bai, izan familia ere. bai, hori da, bai. Perfecto, batze, sartuko gara barrura, Bai, Garbine, eta goazen. egiten dugu Bai, lasai. goazen, Bai, perfecto. Hemendikan ez da? Bai. Hortikan edo. Bai, Loreak ere dauzkazu hemen. bai, denetatik. Bueno, Garbine, hemen zure dendan lasai gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Esan dizuan bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, pandemiak herrietan, kasunetan Leitzan, zenolako eragina izan duen, ezta? Eta zuri, konbertsio bat izan da perspektiba horretatik egingo dizkizut galderak. Beraz, Garbine, Hernandorena burdindegiaren kasuan pandemiak zenolako eragina izan du? Bueno, gu berez ez gaz zerbitzu esentzialetako den da, baina nik saltzen dut butanoa eta saltzen dut peleta. Orduan martxoa zen eta oraindiken butanoa eta peleta beharrezkoak ziren. Orduan, beharrezkoak zielako, nik irikitzen nun goizetan ordu pare batez edo, karo, hori bakarra saldu nezaken, baina jendea, bueno, etortzen zen ezin gauza erostea eta nik saldu jenun. Jendea etxen zeonez, jendek aprobetxatzen zuen brikolajea egiteko, pintak eta lanak egiteko, Izan da, ez da, inoiz baino denbora gehiago izan da. hori da, reposteria eta denetatik egiteko. Orduan, nire denda gauzoitarako egokie da, eta bueno, nik saltzen nun aldun guzie. Eta orduan egia esan izan duzien egun batzuk, bueno, hilabete batzuk, lan askokin, bai. Eta gero nolakoa izan da, bueno, suposatze dut bilakara egon dela prozesu horretan, ez da? 2 ordu egunean ireki, hori konfinamendu totalean zehar, gero nolakoa izan zen? Gero pixkanaka hasi nintzen ordutegia luzatzen, goize guzia irikitzen nun, eta bueno, ja lasaiego, ja ordu gehiago zien, eta lasaiego. Baina hala ere lan askokin. Eta gero ni hemen goien bizi naiz. Justo goien, bai. Bai, eta, bueno, deitzen zitan telefonoz, mesedez, bukatu zait pintura, mesedez emango diozo. Karo, Guardia Zibilek zeibiltzen hemen gora eta bera erabat. Nik furgoneta aparkatzen nun hemen paren, orduan esaten nion, bida, prestatuko izot, utziko izot furgonetan, eta zu pasa eta hartu. Eta diru eurrutzi edo gainokan moldatuko gaurrengo asten edo lokesea. Bai, ematen zu nahi nitzela zerbait txarraiken, baina bueno, bai. Beraz, bueno, zuen kasuan, gutxenez, etzen uten hori salmenta volumen hori, etzen jaitsi, ez da? Nik esango nuke igoingo zela, bai. Eta mantendu eginda hori pandemian zehar edo hasieran izan zen gehienez? Hasieran izan duzen asko. Gero ja aurreko urtekin eta alderatuta joan naiz gutxi gora bera berdintxu. Bai. Ez behera gutxienez? Ez, nire kasun ez. Bai. Zure kasu konkretuari buruzari gara Garbine, baina Leitzako konbertsioetan orokorrean pandemiak eragindako kaltea handia izan da edo nola ikusten duzuzuk? Ba, sektore batzutan, bai ostalaritzan, bai ilapaindegitan, oikitxitan duzien osotara, ilapaindegik, estetika zentroak, oinetakoak, arropak, hoi baina baritu du asko. Bai. Eta udalaren partetik edo Nafar gobernuaren partetik diru laguntzarik edo beste mota bateko laguntzarik egon alda Leitzako? Ba, nik Nafar gobernuko aldetik ez dakit zen nik ez dut eskatu. Baina bai Leitzeko udalak atera zituen lehen urteko ekainen bono txartel batzuk, eta bueno, horrekin muitu zen pixkoat. Funtzionatu entzuten hori. Bai, hoi da. Eta aurten ere berriz zaiga, oaintxe hasiga, gaur hasiga justo, bai. Fiskatu, ostalaritza eta komertzioak laguntzeko. Hori da, bai. Eta bueno, zuri ere komertzialari bezala, Garbine azkenean zuek biztanleriarekiko zuzeneko tratua daukazu, ezta? Guztiok dakigunez, pandemiaren hasieran gehienez, psikosi orokortu hori, sekulako beldur hori zegoen, zu komertzialari bezala jendearekin egonda ikusi egiten zenuen, beldur eta urduritasun hori. Bai, hasieran erostera etortzen zienen, zen sartzekoan esku garbitu, gauzek hartzekoan esku garbitu, izan duzen obsesio bat eta dena nik uste.
Gero ja denbora pasatu da eta jendea lasaitu inda, eta oain batzuk gehiagita dena, baina bai. Baina gutxienez nabari egiten da jendea orain txertaketekin eta jendea ja lasaiago dagoela, gehiago ateratzen dela, ausartu egiten dela ezta ateratzera. Bai, hori da. Eta zera galdetu behar nizun Garbine, beste komertzialariei egiten ari diegun beste galdera bat da, online komertzioaren ingurukoa, ezta? Guztiok dakigunez, pandemian zehar, online komertzioak gora egin zuen, etxetik atera ezin da, ezta? Jendea gehiago hasi zen interneten bidez erosten eta nabaritu egiten duzu komertzialariek online erosketaren eragin hori? Ba, nire burdindegi izan da, eta gauze asko manualak dienez, eta behidatu inbehar dena, erosi aurretik behidatu inbehar dien gauzek dielako asko, nire kasun asko ez, beti nabaritzen da. Baina nire kasun asko ez, baina badaude denda batzuk eta komertzio batzuk bai, ez asko nabaritu duela, bai. Eta, horren arira ere, Garbine, jende askok esaten du, egongaren herrietan eta azkenean pandemiaren ondorioz, igual, Iruñara erosketan diak egitera joaten zen jendea eta azkenean honen ondorioz herrian geratu dela gehiago. Nabaritu egin duzu hori zuek ere? Bai, denak dakigu denda bakoitzen zer da hon, baina azkenen pandemian ezin ginen kanpora joan, orduan jende asko etorri da gure dendetara ikusi du egiten zer da hon, eta igual leno kanpora erostera joaten zien gauzek erostea, oain hemen gelditzen dira erosten. Ez da bakarrik hasieran izan, baizik eta mantendu egin dela joera hori... Nik uste baiet, bai. Eta uste duzu, leitzaren kasuan, zu leitzakoa izan da, nabaritu egiten da, uste duzu jendea kontzientziatuta dagoela tokiko komertzio horrekiko garrantzia ematen diotela? Bai ematen zaio, baina nik uste gazterien evoluzioa azkenen dena online erostea izango dela. Eta, bukatzeko Garbine, Leitzako egoera orain txertan esaten zenean, jendea gehiago sartzen dela eta nola baloratzen duzu orain bizitzen ari garen egoera? Herrian dagoen giroa eta... Jende asko lasaitu da, eta txertaketa ere aurrera di, orduan jendea lasai da, nik uste hobera joanen dela. Egia da hemen piko batzuke badauzku, eta oain bertan ere 3 gela badaude konfinatuta eskolan. Eta, beti pikoak aterako die, baina jendea lasai da. Nik uste lasai ego daola. Pero ez dagoen hori, txerto egin eta gutxinaka ere aurrera egitea eta egoera honetatik alden laizterren ateratzea. Hoi da, bai. Garbine, mila esker zure dendara gonbidatzeagatik eta zure denboraren ataltxo bat guretzat ateratzea. Eskerrik asko zuei. Oso ondo izan Garbine. Berdin, eskerrik asko. Aio. Bai, ni naiz, bai. Kaixo, Pablo Villen, Salva Telebistakoa. Hola, kaixo. Zer moduz, Josune? Hemen txe, landalan. Oso lanpetuta, ez da? Bai, guantxe PCR egiten ditu beha, eta bai. Zera, ikusleok jakin dezaten Leitzako osasun zentroan gaude, ez da? Bai, hau da osasun etxea, bai, hemen daukau gure karpatxoa montatuta PCR-ak iteko, eta bai. Orain kontatuko jazu ere, hemengo erizaina zara, ez da, Josune? Bai. Eta zenbat denbora, daramazu lan egiten? Ba, hemen, atenzion primarian 10 urte, baina lehen egon nintzen guardiak iten urte asko, bai. Leitzakoa zara edo... Ez, ni Tolosarra naiz izatez. Baina hemen bizi zara orain, ez da? Bai, hemen bizi naiz, bai. Erdi Leitzakoa hor... Bueno, bai, seme alabak leitzarrak dira, así que bai. Ze, pasako gara barrura, Josune, zure bulegora edo lasai hitz egiteko? Venga. Josune, zure kontsultan lasai eserita gaudelarik galderatxo batzuk egiteko aprobetxatuko dut. Vale. Esan dizuan bezala, herriz herri programaren aurtengo gaia da, ea pandemiak herrietan, kasu honetan Leitzan, zenolako eragina izan duen, ezta? Zu bertako osasun zentroko erizaina izan da, osasun perspektiba batetik egingo dizkizute galdera hauek. Beraz, Josune, jakin nahi duan lehenengo gauza da, Leitzaren kasuan pandemiak ze intzidentzia izan duen? Jo, lehengo urten abuztu eta gero, festak eta gero, egin zen kasu pilo bat, eta jendea ospitalen gaizki ondu zen, eta egia esan oso gogorra izan zen. Eta gero hobetu zuen, eta hor gabiltza gora eta bera, bai.
Eta orain dela hilabete dola euki ditugu desente kasue baita eta ospitalen jende asko euki dugu eta ematen du jende gazteagori afektatzen diola, baino egia esan hospitalizazio asko eukitzen daigea jende gaztetan. Horiekin ez da, Garbine, Hernandorena burdindegiko Garbinek esan digu horiekin ari zaretela. Eta zuentzat, Josune, osasun zentroko langile bezala, zenolakoa izan da esperientzia hau? Oso gogorra. Ezak azkenen, ikusten duzu ez dezula kontrolatzen ez dara gaixotasun, oso gaixotasun berria da. Sintoma aldetikan oso sintoma desberdinak ematen ditu, eta gero kontrol hilagina telefonoz da. Eta telefonoz jendea kontrolatzea oso zaila da. Orduan gu saiatzen geha beti duda daukasunen ekarrarazten genitun edo gu joten ginen etxetara eta egia esan oso gogorra intzaigu, oso gogorra. Eta du berri dezu Josune hori, telefonoz aritzen zinetela ez da? Zenolako aldaketak jasan ditu osasun zentroan zuen lan dinamikak pandemiaren ondorioz? Etxetara gehiago joan, hemen gehiago gutxiago lan egin edo nolakoa izan da? Aldatu da lan egiteko erabat. Lehen hemen konsultan ikuste zitugun kronikoak eta hori dena moztu egin da egoeragatik eta orduan segimentuak lehenbizi telefonoz egiten dugu deitu eta gero ikusten badeu beharra bat daula etortzekoa, esate zaie etortzeko, baino aldatu da erabat eta karo, jendeak batzuk ulertzen dute, bestek ez dute ulertzen eta orduan dauzkau era guztitako eritzik. Zuentzat ere suposatu gogorra izan dela, erantzukizun hori izan behar izatea? Bai, eta gaina oso zaila da telefonoz lan egitea, oso zaila. Ez duzu ikusten, ez duzu benetan gertatzen dena ikusten, ez da? Ez, eta jendea ezautzen dezunean, igual errexago, baino ez badezu jendea ezautzen oso zaila da. Eta oso, gogorra egin da, bai. Eta oraintxe bertan, Josune, zein da osasun zentroaren lan egiteko modua edo? Presentzialki atenditzen hasi zarete berriz, telematikoki, telefonikoki barkatu jarraitzen duzute edo? Ez, pixkat ja gehiago hasi geha presentzialki hartzen. Ez gaude lehenoko mailan, gauza asko espirometriak adibidez ez dira egiten osasun etxen. Gauza asko india murriztu, baino gero eta gehiago egea jende etorri arazten, bai. Hobe, ez da, zuentzat eta haientzat ere, ez da? Bai, dudigabe, bai. Eta Josune, zuri, osasun arloko profesional bezala, egin nahi dizudan barkatu beste galdera bat da, ea nolakoa izan zen zuentzat, egun batetik bestera, guztiz ez ezaguna zen zerbaiten kontra aritzea, ez da? Bai, zieran izan zen oso gogorra zekan, ez zeuko materiala, ez da, orduan, jute zinean gaixotasun ez ezagun baten kontra, materiali gabe, protekzio gabe, etzekizun ze arrisku zeukasun, guain uniformea dauzkau, baino lehen gure etxeko erropakin etortzen ginean, gure kotxekin juten ginean, plastikoz dena forratu eta juten ginean gure kotxekin, eta gero garbitu aldezun bezala, etxera iritsi eta ate ondoan erropa kendu eta beti beldurrez kutsatzeko etxeko jendea, eta oso psikologikoki oso fuertea izan da, bai. Horri buruz, orain aipatzen duzula, Josune, galdetu nahi nizun ere, azkenean asko hitz egiten da osasun arloko langilek jasan duten eragin psikologiko horri buruz, ez da? Sekulako lan zama, estresa, nola bizi izan duzuzuk eta hemengo gainontzeko langileek? Gaizki, onda jendea psikologikoki oso gaizki, eta guaindikan gaude zatikan ez dugu euki deskansoa, ez? Ematen du eidala hobetzen, da beste piko bat etortza zaigu, eta deskansori gabe azkenen oso erreta. Guaintxe bertan hasi zaizkigu berriro kasuak ateratzen, eta da, berriro ez, mesedez, berriro ez. Eta oso erreta, oso nekatuta gaude, oso nekatuta. Horretaz gain, Josune, osasun zentro eta ospitale askotan kexatu egin dira langile faltarengatik. Leitzako osasun zentroaren kasuan, langile nahiko egontzarete edo beharra somatu? Ez, hemen mediku falta daukagu, goizuetan daukagu bakante bat hutsa ez daukagu jenderik, hemen pediatra ere noizbehinka etortzen zaigu pediatraren bat, baina ez daukagu pediatrarik, eta orduan nabaritzen da asko, bai. Bueno, zuen langilei buruz galdetzen ari dizut Josune, baina azkenean zuek ere zuzeneko tratua telefonoz bada edo presentzialki bada jendearekin daukazue. Leitzako biztanleriaren kasuan nola somatu duzue biztanleria hori? Hitz egiten genuen beldur hori buruz, hasierako psikosi orokortu horri buruz, beldurra nabaritu egiten zenuten jendearengan? Jende asko gain bai, baina dago jendea ere bai ez dula sinisten gaitza hor da honik, orduan dauzkau hori gutxiengoa da, baina bai askotan pareta baten kontra zoaz, ez dute sinisten gaitza da, orduan.
Eta sinisten duen jendea, bai, beldurtuta, bai. Eta Josune, zalantza argitze lanetan ere asko aritu zarete, orain ja urte eta piko daramagu honekin, informazio gehiago daukagu, biztanleria orokorrak ere gehiago ezagutzen du, baina hasieran batez ere, dei asko zenituzten jendeak, sintomei buruz edo hau zer den galdetuz edo nolakoa izan zen hori. Bai, azkenen, ja lan asko zehon, saturazioa lanagatik eta gero aparte lan hau zen lan estra bat bezala. Orduan, bai, erabat telefonoz eta argitu nahien gauzak eta azkenen ez dizkigun ematen orduak telefono lanak iteko. Gora gehiago, 24 ordu baino gehiago behar zenituzten, ezta? Bai. Dena den, zuri erizain bezala, esperientzia honek, pandemia esperientzia honek ikasketarik eman aldizu zure profesioan edo? Ez. Nekea eta ikasketarik ez, egia esan ez. Jende asko esaten du, hobegoak aterako gera. Bai, horregatik galdetzen dizu. Ez, jendea ona danak ona jarraituko du eta beste jendeak hor jarraituko du bere mailan. Azkenen nik uste jendea ez dela aldatu ez. Eta Josune, bukatzen jateko, atarian ikusi dugu karpa bat daukazula hor PCR-ak egiteko eta nolakoa izan da PCR-en esperientzia hori eta zuek aritu zarete egiten, ezta? Bai, hemen erabat haitu gehazte bukaeratan eta egunero goizez eta arratsaldez eta udaletxea jarri zigun karpa, orduan eskerrik asko udaletxeari karpa jartzeagatik, zeka egia esan asko errestu dizkigu gauzak eta, egia esan ondo moldatu geha, zeka oso langileen artean ambiente hona daukau eta ez daukau arazoik eta orduan oso ondo moldatu geha bai. Eta Josune, orain, pentsatzen nahi naiz, ez dakik gogoratzen duzu, guztio gogoratzen dugula, pandemiaren hasierako txalo horiek, osasun arloko langilei eta jende askok esaten du hori, hasieran txalo horiek esker hori agertarazi zela, orain ja ez dela agertarazten, uste duzu osasun arloko langileak pandemiaren ondorioz gehiago baloratzen dituela jendeak edo nola ikusten duzu ez zegoen burua? Batzuk bai eta bestek ez, azkenen ez da gauza generalizatu bat ez. Lehen baloratzen gintuztenak, baloratzen gaituzte guaine bai eta beste batzuk ez da gauza generala. Ez duzuzten aldaketarik egon dela horretan. Ez. Eta Josune, bukatzeko guztiok dakigunez txertaketak eta gora egiten ari dira, nolabait jendearengan eta lasaitasun gehiago somatzen da, baina dena den ez da gauza erlaxatu behar, ezta? Ze mezu emango zenioke, zure kasuan Leitzako biztanleriari azkenean guztiok dakigunez neke izugarria dago jendearen artean eta azken txanpa honetarako ze mezu emango zenioke biztanleriari. Jarraitzeko pixko bat zaintzen zaigan azkenen, indeun lan guztia urte eta piku honekin guain pixka relajatzeagatikan dena pikutara botatzeare ez du merezipen, hasik pixka jarraitu zaintzen, jarraitu distantzi mantentzen, maskariak mesedez, hori animo eta bukatuko da lako baten. Bai, espero ezagun zuri kasu egitea, ez da? Bai, a ber. Mila esker elkarrizketa hau eskaintzeagatik eta zure lantokira bidatzeagatik, suposatzen dugu, badakigu oso lanpetuta arituko zarela, beraz, asko eskatzen dizugu. Vale, eskerrik asko zuei. Ondo izan, placer bat. Hala, gero arte. Bukatu da gure egitekoa Leitzan. Oso pozikoaz, herri honetako kaleak, bazterrak, baina batez ere bertako jende eta haien historioa ezagutzeagatik. Beraz, besterik gabe, besarka handia bidaltzen dizuegu eta hurrengo programan ikusiko dugu elkar. Aio! Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.